Asuntzea bixiat... Zimarra unan egin zuten egin. Zimar berua, eh? Aurreko ekarretiago, kamionkarea. Aurreko ekarretiago, kamionkarea. Kontinu udekin, regadio. Eta gortu. Biendu garen gortu. Gortzako. Niko zahal eta emandako guztarrak eta gudan behar gure horretzea. Eta guain. Zorzea, izko jasatzen gara, ditu. Elak zartza bitxi eta tisko eta egitea barra. Sartuta, ean ordena aurrena. Horria da, saldo aurrena. Zutita kolanak. Aurrera dikoa, beraz ez handako anaritu hartzaten hor. Bi minitura dago, esan nahi du Josek ere bukaeran behar duela, beste Xabi Zaldua. Ondo Josek, ondo begiratuta kortea. Bota du bera Jose, 2 minutu eta 10 segundu. Bi amar. Ordi azkeneko aizkoraka datan. Ba, hoi azketiko reglamentu ginaia, segi. Haupa. Eta hasi dira hasi. Zortzi korte aurretik. Lehen da biziko burra noiz botako zain. Gatzen eta uarte buru.
botatzeko lanetan, faldu eta dorrea, bota dorrea berea, bat eta borro eta malau, bota du Xabi berea, iru segunduren aldea. Berdinean dijo. Veteranoak eta bien arte zenbat urte gutxi hoiegoa. Egun da marren ba. Laugarren, egurren ari dira, biak. Beraz, egurra hobentzutakoan lan erditan. Izango ditugu. Egun da maik eurte. Hueta más segundos ya de donde ven aldea, José Marín. Horren azpiti, gau materi ekarte. Venga, ánimo, mazte, gauchi horrei. Aztere gokonek, nore ga, botado berea. Eta... Sí, segundoren aldea, zen bukaeran. Eta, zui guztio ere hemene. Ertzetik begira, egon zaten hori ere, eskerrik asko gurekin iztentagatik.